bueno, Euskal Herria Bilduk betidanik eukidu konpromiso bat alarde honetan eta parekidetasunaren aldeko konpromiso bat. Festetan gaude, festak guztientzat izan behar dute, eskubide bat izan behar du ere parte hartzeko, festetan parte hartzeko. Beraz, lehenik eta behin, ba, zoriondu eta jende guztiari, irundar guztiei, ba, festa honak pasaditzaztela oparitzen diet. Eta hortik aurrea, egia da, 25 urte da, alardean emakumeak parte hartzen hasi zirela, 25 urte pasa dira, ez da egoera normal bat, naiz eta hainbat agintariek normaltzat eman gertaera hauek, bi alarde egotea gaur egun ez da normala, 25 urte pasa dira, esan dudan bezala, gertatu dira ere, orain dela egun gutxiko gertakizunak, 22an ekainaren 22an segregazioak eragiten duten irainak eta egoera jasanezinak ere bizi izan ditugu, beraz bada garaia alarde bakar bat egotea, ze hori emakume guztien eskubideak babestuko dituelako eta jende guztiaren eskubideak esparru horrek babestuko dituelako. Agintariek eta instituzio guztiek badute bermatu beharra eskubide hauen egikaritzea eta badute bete behar bat, legala ere badan betea behar bat eta ardura bat, ez? Alde horretatik Euskal Herria Bilduren aldetik bideak irekitzeko eta pausoak emateko pres gaude eta bai udaletxe honetatik hemen dagoen taldetik hasita, bai Gipuzkoan lehen indarra izan garen Gipuzkoa honetatik ere eta bai Madrilgo Kongresu eta Senatutik, ez? Ba, positiboa da. Berandu dator, ze duela 25 urte hasi zen ekimen hau, eta naiz eta berandu etorri, ongi etorria izan dedila, eta uste dugu ondo baloratzeko pauso badela, eta pauso hori izan dedila gainera, hemendik aurrera, udalak ere antolakuntzan sartzeko hori da eskatzen duguna. Ba, ez dakit, gonbidea berak egin duena. Ba, ez dut entzun, baina gu hemen gaude eta usteet hemen alarde bakarra egon behar duela, ez? Alarde inklusiboaren aldeko jarrera da gurea, eta usteet herri honek behar duena, salbuespenik gabe, herri guztiek behar dutena da, festak, parekidetasunean, berdintasunean oinarritatuko festak bizitzea, azken finean festak bizitzeko dira eta guztiok daukagu eskubide berdina festak ondo gozatzeko eta benetan disfrutatzeko festa horietaz.